Bueno, zazpigarren kapitulua rodatzen genuen bitartean, justo nire urtebetetze eguna izan zen, eta urriak 20. Eta bukatu genuenean egun horretako jornada, juginan denok taberna batera ospatzera, eta izan zen oso polita, ze egon zen ekipo oso bai zuzendaria, bai protagonistak, aktoreak, tekniko guztiak, eta azkenean oso famili polita sortu da rodaje honetan, zeren niretzako ere bai oso berezitzen izan zen, ekipo dana egotea, rodajea amaitutakoan nekearekin, eguneko nekearekin, hor nirekin ospatzen, eta motxila oso polit bat oparitu ziaten Jonek eta Antoniok. Bira, zazpigarren atala netzako nabariena edo behintzat lekuarekiko hitz egiten badugu da bertan jokatu dintzula Peioren etxea. Eta Peioren etxea Erandioko auzo baten zegoen, hortikan izkutatuta eta kriston etxe polita da. Igual, zeuzken 500 metro karratu piztinakin, eta Peio hori, elegante, ez? Leku paregabea zan, ez? Eta oso ondo gogoratzen dut, egun hori. Gustatzen zaizue Mikelen furgoneta, ez da? Neire bai, izugarri. Ikusi nuenean, maite mindu binitzen. Gainera nik badaukat furgoneta bat, baina noski, pixka bat berriagoa. Nereak 14 urte egingo ditu datorren urtean, baina Mikelen furgonetak baitu 30-35 bat urte. Nik uste nun oso errez giratuko nula, baina garai haietan, ez direkzion asistida, ez ezer. Volanteari buelta emateko lanak eta kanbioak sartzeko ere bai. Ez nintzen, hirugarren martxatik pasan.